Bueno, gaixo, atxaldeon, hementxe gaude Asper enpresaren lokalean, Eibarren, hain zuzen ere, enpresako zuzendari komertzialarekin, Inaxio Arandene, arratsaldeon. Arrasaldeon, berdin. Zemuz gara, lehenbizi. Ongi esan barko, ez du kejatu barko, ez? Hemen gabiltza lan-talan, pixkat xahetzen ari gara hau aurre ateatzen, eta, bueno, pozik. Eta dagoeneko, bueno, esan dugu ez, binakako txapelketako lehen fase horren lan erdietan gaude, orain arte, ze balorazio egiten duzu, lehenbizi, harreraren inguruan, balorazio orokorra bai kirol arloan, eta bai jendearen izan duen harreraren inguruan. Bueno, aurten bi enpresen arteko bilera intzenean, txapelketa antolatzeko, pensatu genuen alik eta berdinuna egin behar genuela txapelketa hau, bueno, lehen gurtian badakizue, bi pareja oso potentiak egin genituen, enpresa bakotxak bat, eta gero gainerakoak ez. Gero, bueno, ez bat eta ez beste etziren aietu finalera, baino aurretik, bueno, txapelketa etzen hain berdinduta jaio. Aurten berriz, saiatu gara 8 parejak alik eta berdinenak egitea, eta bueno, denborak momentuen behintzat, txapelketa erdia pasatu denean, arrazoia eman digu. Oso baikor jaio da txapelketa hau, gero kirol mailan pelotariak nire uste sekulako mailan ari diela, partidu oso berdinuta ikusten ari diela, eta salkapenan ja, bueno, pareja bat ezik, gainerakoak hor dauzkate bere aukerak, eta bueno, momentuan balorazioa oso baikorra. Harrera ona izan du jendearengan ere, sarrerak esan duzu ez, nahiko Bai. jendearengan harrera ona izaten ari dela, frontoiak nahiko betetzen ari direla. Bai, baina horrek zer ikusi handia du pelotariek ematen duten mailakin. Eta nire ustez, pelotari asko maila handian jokatzen nahi dire, eta partido ona asko ikusten nahi gara baitere, horrek esan nahi du, jendearen engantzatu egiten dela nolabait. Eskaera herritatik ere, eskaera nahiko polita da. Eskaera bitxiek izan ditugu gainera, nik harremanak izan ditut Madrideko bi herrikin, gertatzen dena da, bueno, gero praktikara eramatzeko ordua, pues ez dela bate arraxa ez. Azkeneko 2 urtetan Bartzelonan ibili gara baitere, aurten ezkara joango. Baina, bueno, iparraldean ere 3 jaialdi emango ditugu, eta, bueno, nire ustez notizia ona dire pelotantzeko, eta gero frontoietan jendi ikustia, pues zer esanik ez. Nola saltzen da horrelako txapelketa bat, horrelako jaialdi bat, ez? Azkeneko hilabetetan krisi, askotan aipatu zuzun Bai, ere, bai, krisiak bai. eragin da toki guztietan, baita pilotan ere noski, sarrerak saltzea zailagoa da, apustotan ere eragina dauka, udaletxeei ere jaialdiak saltzea, bueno, pentsatzen dut garai honetan zailagoa dela. Bai, ez da arraxa. Udaletxeak beren kontuak ate behar dituzte, eta bueno, kontratatzia espektakulo bat beraientzako ez da bate arraxa, ez. Gertatzena da, bueno, Euskal Herrian eta Errioxan pelota oso kirol importantea dela, eta eguneroko jarraipen bat badago bai egunkaritik, telebistatik, eta jendia egunean dago, ez. Zer ikusi, ez duzu ikusi besterik kanpoan zenbat hitz egiten den pelotari buruz, eta bueno, iparraldean gauza berdin esaten dute, han telebistatik jarraitzen dute, eta, bueno, naiz eta ohitura izanan trinketian jokatzia, ezkerparatako pelotariek askoz gehiago izatzen dute, ez? Hori telebistari esker. Eta, bueno, lehengo harirat hartuta, pues ez da bate erraxa, baina hain kirola importantia izanik, bueno, pues hor jarraitzen dugu, eta gainera txapelketa hain polita teitzen ari balimada, pues hobekio guainik ez, jendia engantzatu egiten da. Inesio, binakako txapelketa besteekin konparatuta, alegia buruzburukoarekin eta lauterdikoarekin konparatuta, errentagarriagoa da zentzu horretan? Nire ustez, erraxagoa da bai guretzat antolatzeko eta bai ikuslentzako ere jarraitzia, ez? Antolatzeko erraxagoa da, zuk egutegia egiten duzulako, hau ligaxka bada, eta egutegia egiten duzu lehendabiziko egunetik, hau da, joaten altzara, segun ze pilotaria den, toki baterat eskaintzerat, beste baterat eskaintzerat, lehen hitz egin duguna, iparraldean adibidez, gustatzen zaie, 3 aste edo hilaute bat lehenego antolatzia asuntuak, eta hori binakako txapelketakin oso arraxa da, ez. Gero banakako txapelketakin nola kanporaketa diren ez da arraxa, ez. Hau
adibide bat jarri dugu lehen, Xalak adibidez, nahi badute iparraldetik antolatu partidua Xalakin, claro, aste bat lehenago arte, edo gehienez 15 egun lehenago arte ez dakite aurreko kanporaketa gaindituko duen, eta bueno, orduan ez da bate arraxa beraientzat antolatzea. Aipatu duzu lehen, kirolarloari begiratuta, txapelketa orain arte maila honeko ezaten ari dela, partida oso onak ikusi delako. Bai. Lehendabizitik engantxatu indu txapelketa honek, eta partido bat edo beste espektakularra izan dire, Donostiko partidura ikusgarria izan duzen, eta hori nolabait sartzen du jendia txapelketan, ez? Gaina partidu hori bera antolatzen dute guain bigarren itzulikoa Donibane Garazin, eta ja badituzte 15 bat egundo sarrera guztiak salduta, ez? Han ikusiko du sekulako betekada, 1300, 400 denak salduta dauzkate. Eta bueno, hori notizia oso ona dire, eta horrek esan nahi du jendia sartua dagola txapelketan, eta nik bakarra eskatzen dut bigarren itzuli hau, pues lehendabiziko itzulian mailako izatia, eta bueno, pues emozioak eta joko aldetik ja hor jarraitzen duten pelotariak. Hala den, zuko bakarrik ezin denok espero dugu nik uste. Liderrak, aspeko pareja, bikotea, Irujo Zabaleta. Irujo goi mailako izarra da, denok ezagutzen dugu, Zabaleta kaso jende asko ez duen hainbeste ezagutuko, eta orain arte, behintzat, bazakit txapelketa jokolari ikonena, baina behintzat atentzio handia ditu duena, ez? Bai, hori pareja esplosiboa da, pareja izugarria da. Zabaleta oso gaztea da, 2 urte besterik ez ditu profesionaletan, baina gertatzen dena da azkeneko hilabetetan sekulako saltua induela. Hor uda, San Mateotan ja sekulako erakustaldiak egin zituen, gero hortik aurrera sekulako mailan jokatu du, eta ez genuen dudik izan hor txapelketan sartzeko. Gero duda dituzu, bueno, txapelketa ja beste presio bat, Irujokin jokatzea, ja irabazteko ja obligazioa bazala, eta ja nola ze erantzuna izango zen beria, ez, baina erantzuna bikaina ezaten ari da, oso regulartasuna handiz jokatzen ari da, gainerat Irujo nere ustez oso asentatu ikusten zaio. Eta oso serio jokatzen, bai, oso serio. Atzera jokatzen. Bai. Atzera jokatzen, ez dut esango atzerat, hor oso ausarta jokatzen du, baina beti abiadurakin, ez? Eta hori da bere jokoa, abiadurakin jokatu alde batera bestera. Lantzen ari dela partiduak, ez? Bai. Atzera aukera daukanean, bai, baina ez da gehiegi sartzen ari ere, ez? Bai, eta momentuan behintzat oso guainekan txapelketa luzea gelditzen da, baina momentun oso pareja esplosiboa da, potentea. Zabaletaren kolpea ikaragarria, ez? Bai. Eta atentzio deitzen du zer regulartasunakin jokatzen ari den, ez? Zatik, normalian 21 urtekin eta hain jotzailea izanik, opari egiten dira. Adin horretan normala da opari egitea, baina oso sendo ikusten dut eta regulartasuna handiz. Eta azkeneko bikotea eta hemen galdetu behar dizut, hemen polemika izan da. Beste herri medioek izai golitzen, ez? González Zubieta, orain Ezkurdia Zubieta, Ezkurdia sartu baita Gonzálezen tokian. Noiz sartu zenuten aldatzeko erabakia, eta zergatik, bakita askotan azaldu duzula, baina... Bai, ez hor gogoratuko zara, aurten arauetan sartu zen aukera hori. Baina, aurten sartu da formalki, baina urtero txapelketa antolatzen denean, bileratan hori esaten da, aldatzeko aukera lesio baten garaian, ez? Baina beti ateitzen da, eta pelotari bat oso maila bajoan ari balima da, zergatik ez baiteren nola enpresan, bi enpresan arteko txapelketa den, esan dut, hor parejak 4 eta 4 dire, orduan zergatik ez indartu ikusten bada pelotari bat oso bajo dagola, ez? Aurten arauetan sartu zen, eta nire ustez hori gertatu da, ez? González uste genuen, maila obesiguan jokatuko zuela, Zubietakin batera 2 jotzailea ziren, eta pareja indartsu bat osatuko zutela, baina netzaio ikusi bere puntu honenean, Gonzálezeri, badakit entrenamentotan eta, sehatzen ari dela topera, baina ez du lortzen, joko puntu hori, ez? Orduan ikusita atzian baditugula gazten artean eta maila guneko pelotariak Ezkurdia sartu genuen. Eta, lehendabiziko partidu horretan nolabait arrazoia eman zigun sekulako partidu intzutelako, ez? Eta momentu hortan liderran zirenari
irabazi intzioten, ez irabazi bakarrik, 11 utzi zioten Bengoetxea eta Beroizeri. Orduan... Bai, bueno, zuk esan duzu, aurten sartu dela reglamentoan hori, ez? Bai. Pelotari bat ordezkatzeko aukera ematen duen klausula hori. Bai. Aurre ikusten zenuten gertatu zitekela? Baina etzen sartu ezer berezitaz, esaten dizut, lehengo urteko bileratan beti aipatzen dela asuntu hau, eta lehengo urtetan gertatzen balimatzen olako bat, pues, berdin egin izango, no? Gertatzen da, pues, bueno, arauetan ez zela sartua, eta pues, agian polemika txikiren bat edo izango zela. Aurten, bueno, nire ustez ikusle guziak ulertu dutela, eta bueno, ez dela polemikarik izan. Askok igual esaten dute, ez? Zergatik ez duten lehenago, txapelketa hasi baino lehenago hartu erabaki hau edo? Bueno, enpresak aztertzen ditu gauza asko, noski ikusleak telebista aurrean jartzen da edo frontoietan eta opinatzen du, eta bueno, arrazoi osoz, ez? Baina bueno, Gonzalezeri lehen urtean txapelketatik kanpo utzi zaion, aurten pensatu genuen, pixkat moral aldetik eta pixka bat merezizuela sartzia, naiz eta, bueno, urtean zehar ere gehiago nahiko genuke bere mailari buruz, baina bueno, pensatuz, moral aldetik eta hartuko zuela, baina, bueno, ez du efektu handirik hartu, eta noski guk ere hanka sartziek eta izaten ditugu askotan, ez? Orduan, bueno... Bai. Oain erabakia hau hartu da, ikusi behar dugu Zubieta esan behar da txapelketa oso polita egiten ari dela, eta bueno, Ezkurdiakin batera, pues ja nola bai sartzen diren hor txapelketan. Damutu zarete momenturen batean erabaki hori hartu izanatik, Elegia González sartzeagatik, ikusita, zuk aipatu duzuna, ez? Aspek horrelari asko gazte asko dauzka, Ezkurdia sartu da, Jaunarenak ere aukera izan du, Idoat hor daude, Idoat Erretegi, Arisla Sabera. Eta ez da nire iritzia, esaten dut kalean zuten dena, eta zergatik ez zuten aposturi lehenago egingo, ez? González ere goitik bera dator, 34 urte dauzka. Bai, baina, bueno, gure pelotaria da, eta enpresak saiatzen da nolabait denak zaitzia, ez? Pensatzen duzu baita ere, Ezkurdia Jaunarenak oso gazteak direla, eta, bueno, badutela gerore hastia, guain pelotari, egiten ari diren pelotaria dire, Zabaletari emantzaio aukera, lehen gurtian, azkeneko 2 urteetan Merino hori, guk gaztieri apostu iteatik, gaztengatik, ez dugu batek beldurrik, ez? Baina, bueno, saiatu behar duzu denak, aztertzia, gauza guziak, asuntu guziak aztertzia, eta erabakik hartzia, ez? Batzutan asmatzen duzu, batzutan ez, baina, bueno, kasu honetan hemen dago Ezkurdia, eta, bueno, mendik aurrera, bigarren itzuli honetan ikusiko da. Eta nola gestionatzen da Inaxio, hain gazte on asko izatea, ez? Batu du lehen, Idoate, Jaunaren Abera, Ezkurdia hor denentzako tokirik ez dago. Bai. Eta, karo, horra aukeratu behar da. Bai, denantzako tokirik ez dago, baina, bueno, pelotariek ere pazientzia pixkat behar dute. Hor, releboa hor ikusten da, hori da ona, ez? Eta beti esaten da, bueno, problema polita direla, non aukeratzia izaki hori, ez? Eta bueno, guk nire ustez badugu bai aurrean eta bai atzian aukeratzeko. Noski, txapelketa jokatzen ez duenak, bueno, ez da pozik egoiten hori normala da, baina, bueno, denak aukerak izango dituzte, guain lesioak eta izango dire, eta, bueno, bere aukerak izango dituzte, eta pazientzi pixko batekin, hemendik urte bat, 2 edo 3 urterat, denak izango dute aukerak. Amaitzen goaz, amaitu baino lehen, Inaxio, zein da, Aspe enpresan galetuko dizut, ez orokorrean, baizik eta Aspe enpresan, tiroia handiena daukan, orain bikotea esango dizut, binakako txapelketan gabelako, baina orokorrean pilotariak, banak hartuta ere? Bueno, Irujo bat beti pelotaria, Irujo ja askotan azten zaigu ze aportatu den pelotari, Irujo sortu zenean, ze ikusmina sortzen zuen, ze gauzak ekarri zituen banakako partiduetan, txapelketan, eta freskura hori, genio hori, eta gila da, bueno, fase batzuek izan dituela, igual motxel xamarrak edo historiok, pelotari kritikatua izan da, baina azkenian beti zeozer berezi espero duzu Irujongatik eta oso tiron handikoa. Guain, pareja bazala, Irujo Zabaletak sekulako tiroia dauka. Sekulako tiroia, bai. Izarra eta gaztea, ez? Izarra izateko hori da.
Gero pareja bat erakartzen duna baitere Xala Barriola da, Bai, Xala momentu honetan dagoen bazala dagonean, ikusgarria da, oso polita. Eta gero Errioxarrak ere batez ere bere lekuan, guainen ikusiko dugu frontoia beteta, lehengo guain dela 15 egun betetzen baitere frontoia, eta Errioxan tiroia handia daukate. Eta guain esperantza zerratik ez, sakanako parejakin, ez? Hor Ezkurdia eta Zabaleta, oso gertu bizi dire elkarretik, eta bueno, ikusiko dugu. Bi punturekin zaila izango dute. Ze horrek ikusten duzu Inazio hemendik aurrera, ze gertatuko da? Bueno, zaila daukate, baino... Orokorrean, ez beraia bakarrik? 7 puntokin hor txibiliko dire salkapanean, 2 punto badituzte, 2 buelta osoa jokatu barra da, eta karo, gauzak oso ongi inbar dituzte, baina, bueno, hor dituzte aukerak. Eta importantea, beraiek oso motibatuta daudela, hori da importantea. Zeratik, guain partido erdia pasatuta gero, ja goitik bera edo ja moral aldetik edo triste balimaz daude, baina hauek motoa bazala daude eta nik oso pareja arriskutsu ikusten momentu honetan, naiz eta 2 punto bakarrik izan. Irujo Zabaleta ia egin daukate, 2 partidekin. Bengoetxea bero, ari asegartzekoa, Olaizola, Ibaizabala, hor borroka gongo da, ez? Bai, hor borroka sekulakoa. Eta Olaizola, Ibaizabala, adibidez, Zabala txabelketan hasieran nervioso xamar ikusi nuen, duda batzuekin, baino azkeneko partidu handia egin zuen. Eta eskuinez oso fresko ikusi nuen, eta seguraski pareja hau oso peligrosoa izango da. Pablito Albizu hor dago, ez? Pablito Albizu oso irregular hasi ziren, Pablito batez ere motel hasi zen, baina ja azkeneko partiduan sekulako erakustaldi eman zuten. Osea, txapelketa dago oso polita momentu honetan. Pablito Larkaztuk okerezan hau jogatu zenuen final bat, ez? Bai, final bat, bai. Bera Belokikin eta Nagoretani jokatu genuen. Eta meretzian. Hori da. Bueno, eta amaitu baino lehen aipatu dizut kameratik kanpora, berriz galetuko dizut, Donostiako atona hirugarrenan ikusi genuen partido ikaragarri hori ez, Zitin eta Merino, Xala eta Barriolan kontra, hain zuzen ere, giro magikoa izan zen, partida handia, berriz ikusiko dugu alakorik? Eta aukera izango da berriz Donostian jaialdi bat izateko? Bai, bueno, Donostiakin, esan behar da antolakuntza hura ikusgarri izan zela, denak arraituta gelditu ginela, ze girua sortu zen, ze beteka da, eta, hori partidua ona zen, baina antolakuntza aldetik hor zoriondu inbartzaizkio. Federazioak hartu zuen bere gain, jaialde hori, eta moitu zituen bazter guziak hori betetzeko, eta sekulako girua sortu zen. Hor zen behar da, udaletxeakin hizketan ari garela, hor ja konbenio moduko bat edo egiten alden, urtean zehar, hor sartuta udako torneua eta denak, eta guk espero dugu zeo zer egitea, ez? Gainera, Tano bazalako frontoi bat hor utxik ikustia, penagarria da, eta martxa pixkat ematea. Hainbeste denboran partidin izateko. Esan behar da, jende aldetik eta udako torneuak eta motelak atera direla, eta ez dakit, faseak edo momentuk izaten dire, frontoi batzuek funtzionatzen dute, hemen Eibarrena izan dugu momentua motel txamarra, aurten emaiten du pixkat muitu dela, nahiko pozik gaude, nola funtzionatzen ari den, eta, momentuk izaten dire, baina, denan artean seguro aurrerat ateitzeko gai garela. Bai ala den, eta ea, bigarren itzuli polit bat ikusten dugun, eta noski ondoren final aurrekoak eta final ere bai, binakako txabalketara diokenean. Inazio Rendonea, eskerrik asko, gurekin emategatik. Eta segi lanean, hemen batzen dugu lan asko imar dagoelako, ez? Toki guztietan. Bai, toki guztietan. Plazer bat izan da eta nahi duzunean. Eskerrik asko, Inazio. Venga, ba.